Jakitxo zue aurretik, ze abestik eukileiken potentzixi... Iaztu sartzen betirako abestia. Ostia! Wow. Batez ere, proiektu bat eta musika talde bat sortzeko, saltzeko nahia, kontzertuak betetzeko nahia, ze iritzi daukazue honen inguruan? Claro, bai, no sartzen duen publizitatea, hori baita ere da zure ardura, baina ere horrelako espazio handita, alkola, publizitate bezala, egun bankuak... Claro, baina imagina un momento baten Antonio que esaten da bela, ni biderra iztan oie da eskabidaretin nahi bizi. Ez egin ditugu saiakerak, Osa, bai. adibidez 2017. Maiatzetik urrira arte ez dugu lanik hartu behar. Eta jo behar dugu deitzen gaituzten guztia. Zungo guz, abestixen hasierako partik, eta asmau, enbiko gu. Heldu! Gatibu! Gatibu! Alkondari! Nik ez autariña. Musturrek sartunde! Gero nik hau ezin dut ikusi, Eta japonazo izan lehenengo aldi hontan, kartel bat hitz. Atera dute kartel bat, eskabidean, from Spain, Spain. eta sei bandera horla de España, ahí como... Claro. Eta hor biajitan eta Total. ukitxo zuez, liskarri. Etzen diogu piparra, has puesto piparras. Sekulo eskabidanek indau holan kursillon bat, edo zuen arteko harremanako betzeko, zuen artean alde Egin izenek. genuen bat, 2019an. posto gaitzen zain Imanoli. Eta orduan, talde guztiak, banan bakoitzak esaten zion. Manoli, edo niri edo bakoitzari, gustatzen ez zitzaion gauzak. Zego Bai, bai, bai. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Ai, bueno, metxe gaude beste atal Ai, batean. aitzitxu, guk berbaingo bagendu. Guk berba eigo egendu. Hemen mundu gauzak aldatu ingo litzakez, Ez pentsa, ez Bueno, baina prentza rosa hemen izenak esaten ez dugu zelako, Kariz? Ja. Ze bestelan... Jake medallon, ez? Bai, urrez. Bai, hostiak. Zelan ez ezen honi? Behin zua zurten itzenin ipine bandez ezen zuten Wiz Khalifan koiarra. Bai, Bai? bai. Da gero dutxan astu baten da ezen zuten Wiz Khalifan koiarra dutxan. Durangon, bai. Bueno, total, aitzi. Bai, hitz egiten egon gara hemen kameratzean, bueno, behin pasazitza egun gauza baten inguruan. A ber, eske evento askotan eutega. Bueno, Bueno, a ber, evento, oza, esan diot juerga. bada, Bergabe hemen eventu. aipatu izan dugun egun bat, baina ez errepikatze aldera, Eta gaina berak pertsonik ez identifiketako bere buruz gabizela. ze pasa zen. Bueno, hor parrandan genbilen, eta bikote bat, topatu nuen, porque hor bakarrik nengoen ni. Zu hor Eska barran gizona. zonden eskatzen. Bai. Eta hor, hoiekin hitz egiten, bueno, mutilak errekonozi ditu ninduen, ni, Bai. eta neska oso jatorra, eta esan nion neskari, es guapo o solo es pelotari. Ez nintzen akordatzen ontaz, badakizu. Niri urrengo gunin konta zuzten pentseot, pelotari horrek, bai, bueno, ya esan ingo, pelotarixa, esago ya. Ah, bueno, bai, claro, pelotarixe. Pelotarixa. Pelotari horrek, gaba hortan, esazten, bueno, eski ya, bezlan gauza larri. Joder, male, nik ez dakiz esan bar duzun. Ai, esazten, bai, gaur pelotarixo kafarixe ukigu. Eta pertsona bat etxajun da gero. Listo. Interesatzen ez egun pertsona bat bide batez. Listo. Baina alare ze aurpegia, Osea, neska oso jatorra zen eta berari gixajari esaten... Baina barri ban eskik. Bai, barre iban. Aitzi, esan bitzut, egozinela gaba osu, evento hortan, esaten, es guapo o solo es TikToker. pelotari, tiktoker, ofizixo danak. Bai, egia da. Ez naiz batere originala, hori ere esan behar Bueno, dut. baina ondo pasagoen duen. Bai, ondo pasagoen duen. Ona baki ze daukaun aspaldixo nitxo gule pastak usen gauzanak. Apuntau. Bai, porque bestela, laguna asko, irakurtogu. Laguna asko, adiskide Hor asko. gabaz gauza asko pasauzin. Bai, bagoaz beste gauza batera, eta da... Zea, gazteasaria, karnabalak... bueno, gazteasariak pasa dira ja, karnabalak ere aspaldi pasa ziren, baina grabatzen ari garen fetxa hontan oraindik ez dira pasa. Ni eta oiane altzasuko ruraleta goiez. Bai. Ni bilurrasna. Herri inauteria dira ruralak. Bai, ni bilurrasna. Zizango zuet, a ber, da beste gauza bat. Osea, lehen oian ikotxin esatzet, tia, zudan hilen vegana ginen. Osea, Vegana zu bai? bai. Vegeta, ez? Ez, vegana, bi urte izen nintzen vegani. A ber, Bai? baina beste historia da hori. Beste... Bera beste vegeta? Ez. Vegana. Vale. Bai. Vegana Oin edo egonine- bergana. Barkatu Por? Esto pilla, Ukariz. Bueno, pasako dugu. Vale. Bergana... Vale. Bergatia.
Ja, ez da barkatu, oso kuñaua izan da txistea. Ez dataguna, lehen megan initzen, eta gaur de gaur, hau grabetan gauza nontan, egunin igual 20 arrautza jatu. Ja, bai. Asti, zela ikunda, Asti, bueno, beti bezala, itzi berroso lanpetuta dabil, limbo saioarekin hasi gara dagoeneko, oso pozik horregatik ere bai, Baikari. eta bueno, ikusleek eta entzulek ikusi dezatela ere bai limbo saioa primeran plataforman. Primeran plataforman, etxekoa konsumidu behar dedalako. Ja, gaude, listo, etxekoa kontsumitzen, oso Wow, ondo. konsumituko dugu, eta primeran baita ere. Zori, xana, kari. Eskerrik asko, bueno, supongo. Ke guai. Bai. Nire barrualdeko planak eitzen da, aurreko zinera gunitzen. Lagunekin, Ja, oza, imaginu, no te zapatoa pega zinera nada guinen. zinera juti. Un pelikulak ikusten Bai, hasi. ze pelikula ikusten nuen. Bitxu, Mas Palomas etxin ikusten neban. Josus bazen garaia. Asko gustabaten. Bai. Pilo bat gustabaten. Ikusi gendun gero, zinin Tres Adioses. Tres adioses. Negarda. Oso pelikula tres. Bai, Ez dakit gomendazutzuetan. Politxe da, bai, baina... Moraleja politxe duke, baina... Tristi. Nik ikusi nuen Flores para Antonio, da Alba Flores aktoreak eta Lola Flores izan zenaren bilobak, egindako dokumentala bere aitaren inguruan, Antonio Flores, zirela, bueno, Espainian oso ezagunak, flamenkoan eta Lola Flores ez dakizun Bai, bakitzen Lola bueno, Flores, bere Antonio Lola, Floresen bai. inguruko dokumentala eta oso unkuigarria da, ze bai adikzioak eta drogak zeuden tarteko, bueno, hori ez da spoilerrik, Vale. eta bai, interesgarria. Vale. Horren zuzendaria, Bai? Oianek dio dokumental hortako zuzendariarekin, joazela Sahararara, dokumental bat grabatzera. Vale, oza, gomendatzostez ikusteko. Bai, Nonda ikus, unkigarria. Zinetan, orain bertan. Zinetan. Bueno, Vale, duela bilate edo. vale. Ba, Bueno, a ver, ikusiko. zerbait divertigarria. Zerbait divertigarria. Bai, zer Vale. daukagu kontatzeko. Vale. Nik uste, badela garaia momentua ontaz hitz egiteko, eskatuko diogu hemendik mesedez abildua Instagrameri gure benetan zabizeko kontua verifikatzeko. Estosku nahi verifikau. Ze behar da? Osea, guk batemati eskatu behar diogu, osea, gure entzulei eskatu behar diogu mesedez zerbait Ez egiteko. dauki zer ikusi. Bueno, ez lukete egingo ez dara. Sartu genuen gure dene ixe, ez doie. Ez genuen sartu azkenean. Ez genuen sartu. Prokrastinatzen Bardun bai. igual ez gale egin du, neskak. Hor, Ze bestela. intentoa. Baina egin zuen oianek. Bai, baina aspaldi, tia. Notizitza bat zeuen inguri buruz. Bueno, eta orain, ja. Joder, ez baina notizitxak egon bideo inbadaz gehiaxa. Bai. Joder, zesan Bai. iotezke lehenen urti normala, ez emotikari. Bai. 20 jarraitzaiaz, gore kuadriak uflai. Bueno, zure kuadriakuk. nire Saludo bat kuadriakuk. aitzin kuadriak, guei. Bai. Bueno, ba, hoixe berez, hoixe gazteazarixetako desietan hauela, Baina pasadirela ja ezin dugu lontaz hitz egin. Ja, tia, baina, bueno, Vale, hitz nire egingo burun dugu. dagoena da. Vale, Zer? merchandisingaz. Importantea da. Zer katilluk? Katilluk. Niri jende askok katillua eskatu dit, Nire bai, barrandan. eta esan itxosti, ez aldu itxosu ez hautziet beti, ez erregalau itxos. Hori da, gauza bat egingo dugu. Zer? Jarri dezatela hemen ikusentzulek komentariotan, bai, bueno, guaun ez dakit komentarioak jartzeko aukera badagoen. Wow. Badago, guaun YouTubeen ere jarri, iruzkinetan mesedez, mertxa, bezetako mertxa nahi baduzue, jarri, iruzkinetan, eta gukala jakingo dugu, posible dugun hau egitea edo ez. Nik uste dut tasak bai ez, baina Kamisetak edo... nik isek esango nuke igual pixkat emozioneti dala. Bueno, a ver, akortaza behin broman igo gendule kamiseti zeuela, eta pilo bat jente hasiaten erantzuden, nik nahi nik bat. Bai, total. Eta de repente esan, a ver. Igual... Merkatua dago horre. Kontuz igual datorren Durangoko azokan, de repente... Bueno, lehenago, Bueno, ez? nun zabaltzen da. Ja, bueno, baina puesto. Bueno, pagina web, blogspot bat egingo dugu. Pagina web, Bai, Pagina web. pagina web, WordPressean edo egingo Nik dugu. egiz esan, ontxe duket, esan bitzuet, ontxe, irugarren edo laugarren urtin duketela, benetan zabizeko nire tasi, Zain arte inosto duki, beti erregalau inizetxoaz. Bai, nik ere etxean ez daukat. A ber, baina eski kuekatu jo. Eta zeba joia egunero honekin gozaldu behar izatea, Ba, ez? gozaltzot. Bai, Ez da bajoietu. bai... Ez, bueno, niri guzteat. Baina oin arte beti, jentea gimon izetzet. Nire eski gustatzen ezkit gehiago katilluak, hola, zabalagoak, bakizu? A ber, hemen kabitzen da kafetxua, ni begixena, Ja. nazela, Bai. xeinen da tasa batzuk. Ez erosi xeinen. Ez erosi xeinen. Fast fashion ez. Ez erosi xeinen. Eta gu gero zaran, denarekin, ba. A ber, nik esan bio xeinen eitxotela peidu, bosturtin behin, Dan esan bida. Nik aspaldi ez, eta hobeto. Eta arro. Aspaldi ez eta arro. Bai, bueno, ez daukagu ezer gehiago kontatzeko. Lamin man behar da galtzara dio janek. Ja,
Bai. Mi esken nun erosi bigutia. Merkatu txikian, Ja, saltoki, badakit. herrikoz, esango dugu, Badakit. herriko saltokietan erosi, ze denda hoiek, gure herriko dendak, Herritxik ateak txantzako. itxi behar dituzte laster, ze jendeak ez du bertan kontsumitzen, ze kanpora doa dena, internetetik doa dena, mesedez, erosi gauzak herriko saltokietan, Bai. ze badoaz, eta geratuko zaizkigu herriak, Guztiz. Bai, utzik, bai. Importantea da. Eta Herri batez ere txikiak jende jantzako. honek ere bizi behar duela, osea, haien lanpostua da, Bai. eta hori. Bai. Eta produktuak ere bai, mesedez, erosi nira maren dendan. Nik ustot produktukin ez dauela arazik, erropakin dauela geixa. Ja. Erropakin Bueno, da baina geixa. gero eta gehiago supermerkatuetan eta janaria erosi... Hombre, janaria erosten da supermerkatuan gaur egun. Nik Oroar. esango neuke, nire herrixen herriko dendak jatekuanak oso bizirik dauezela, Nik Bai, esango baina neuke. markina ez da mundua. Osa, nahi Ja, dut badakit, oroar, pitxin. Badakit. oroar Baina- konsumoa da kate handietan. Bueno, Kristina janari denda edarto diese, jamoi Bai. egintzet, gozu. Eharra dao, eharra. Publizidadik ez iguen. Bai. Bueno, listo. Sarreri amaitxu, entzularen galdera entzun Entzularen galdera, nork bidali Zein dugu bialdu azte? dau gaur? Ai, Ibai Romero! Gure superentzulea! Eta bere kabuz bialdute Ibairi notzen eskatu. Egia da! Ibai eskerrik asko mundukoen nasa ikusi neban inimegin. Ibai Romero, entzularen galdera esan eban. Jasta, oza, tipo Total. hau, jasta nire Onena. idolioa. Gainera, iruzkindu egiten digu pila bat. Bai, enterau. Bai, YouTubeen eta iruzkinak jartzen Bai, ditu. eh? Bai. Eta gu super eskertuta beti. horregatik, bai. Eta bestei ere esan, bidali zuen entzularen galderak, Mesedez eskatzozuet, benetan mesez. Bakizuen nire WhatsAppa geixena gala. Hola, aldo uste zubi alden entzularen galdera, esango zu superretza. Osa, da, Ja, total. literal, egunero, jentiai hori esaten. bai. Bueno, entzutera guaz. Kaixo ekipo, hemen txedakizun ere galdera. Elektrodomestiko bat izan beharko bazanute, zein izango zinatekete eta zeatik. Zuen erantzuna zein gazen naiz. Hobenak zeate. Agur! Aupa, Ibai. Bai, eskerrik asko politxoi. Gero, amaieran erantzun gotzue. Gustatzen zaite, Eskerrik galdera hau. lagunek. Originala da. Hmm. Bai, gustatzen zait. Bueno, nik pentsa bio zer erantzun, eze. Nik badaki zer zaren. Zena. Ah, gero esango dizut. Aguantau. Baina zaidezu hain. Ez, zena. gero erantzun behar da. Vale, josuz, txika. Ba, nik ez dakitzu zein zaren. Pentsatu. Badakizu aurrekoan, Julen Idigorasek, Zer? Gaztako lankideak, Zer. esan zidan. Badakizu noren antza daukazu? Zein Porque, dena? a ver, kontua da dena? esan nien nik lankidei. Buah, bakoitza daukazue Pokemon baten itxura, ez dakit Bai. zer, ni Pokemonen oso fana nintzen, bueno, lehenengo eta bigarren generazioarena, gero ja galduta nabil, baina bakoitza dauka Pokemon baten antza. Eta esan nien, buah, bakoitzari jarri behar dizuet Pokemon bat. Eta jarri nien da, Julenek derrepente, buah, zuk daukazu antza pila bat, Pikachune. ai, niretzako bai naiz Pikachu. Nitzako bai. Pika. Hoixe motozu nitzako. Pikachu. Bueno, ezean daukazu Felix Katuaren antza, baina erloju formatuan. Osea, gato Felix, baina erloju formatuan. Itxain. Osea, zuk uste duzu nik jaso dezakedala hori. Gato Osea, Felix nola geratzen zara? formato reloj. Eso es, gato Felix formato reloj. Literal hori sartuna. Hori. Yo, hola. O sea, y digo, eras, te pasas. Ez naiz hori. Bueno, a ver, aitzi, nitzako bai basa. O sea, ontxe momentu nik uste zaitxut, eta bai basa, Imanol eskabidean deike. Moazen hartza, ber. Hola! Kaixo maren, poligonan gaude. Vale, ontxe goiez, arreri grabetan ga. Nora jamar gara, o no, zein da lekua, ez azki? Zure bilagoaz. Ontxe jungoa, kanpora urtengoa. Kokapen abialdu notzun, ez? Ez? Ah, vale. Andala, tia, ez da. Zenian poligono zuazu, baina ez daki. Vale, kokapen abialduko zut. A ver, Vale, perfecto. ontxarte. Vale, agur. Vale. Naturalidadea. Naturalitatea, hemen ikusi dixela entzulik, ontxatosla. Vale. Bueno, total, entzularen galdera entzunde, Imanol eta Antonio bidindaz, eskabidaneko gure lagunek, ordun egiturarekin. Gure lagunek ja, ez ditugu ezagutura egin. Bueno, Gure lagunek. gure lagunek, WhatsAppetik egiturekin, berba? Antonio! Antonio, Imanol! Bueno, egiturarekin jarraituko dugu. Venga. Sortu da eguna, gurean egotekoa.
Aro modernoko regalariak eskalariak gurean dira eta Iruñatik etorri dira zuzenean. Udaleku batean zorriak gutxiago dira, 234 pertsona dira taldean, más o menos, eta Iturraman ezagutu omen ziren. Suposatzen dugu klasean haiek bakarrik zirela. Nafarroaren kupoa Itziberrek betetzen du normalean eta kasi hori ere ez, jatorri robasetasa duelako. Baina aspaldi ez dugula benetako euskaldun bat ekartzen eta bazen garaia benetako Euskal Herriaz akordatzeko. Podcastera datozen bigarren eta hirugarren iruñarrak beraz, Imanol Radales Eta eta Antonio Lobato. Lobato. Vale, nola dira zuen abizenak, ongi etorri. Olaue Ongi eta etorri, Iriarte. Vale, Vale. Imanol Olaue eta Antonio Iriarte. Oso, Vale. ongi etorri. Eskerrik asko etortzearen gure eskabidaneko lagunek. Total. Lagunek ezagu, ez gazautzen berez, baina Bueno, ya... zelan zau eze. 20 minutu. 20 minutxu. Ya está, ya está. Zelan zau eze. Ondo. Bai, pizkat expectantes, no? A ver. Ezagutzen zenuten podcasta? Bai. Zer da bai? Osea, Zajarra hitza hitzari. Nik entzun dut baten bat, Bai, eh? osorik. oso ondo, tu! Bada, Bai. Bale, eski Zein? normalin gau itxute esata rilsek. Uste dut Iker Bicenterena, entzun duela, Ah. eta beste baten bat ere. Oso heteroa Bai, zara orduan. lanean jartzen dut, a veces ahí altavoz, o sea, Bale, Ya está. esango zuegu hemen be, bakizu ezagardotegire konbidatute zau bezala, ez da? Ze zagardotegi xenbigu benetan zabizan. bai. Bale, pentsan zau eze. Bale, nik esango zuet oso jente interesantia atorrela. Eta zuek pegeto zuela zagardotegi hortan ikuste zaitxuetela. Bai. Es que ez dakit, Antonio ez dago oso konbentzituta, Ja, A ver, ni joango nitzateke, bai, eta... Antonio, etorri zinkezu bakarrik, Utzi eh? oso esatera. Bai, Ez esan iot, ez daukezu ezetan etorri 234 pertsona tropan. Ja. Zenba daude, ja... 55? Gaude 45. 55. Bai. Bai. Bueno, esango dugu, oparitu digutela Bai. superviniloa, superpolita da, kristonare bai. Baina etxaku kabitzen hemen Karo, ikusteko. erakutsiko dugu, ze Bai. ezin dugu hemen jarri, baina oso polita. Erosi, bale? Erosi. Oso politxe, Promoa. super politxe. Hemen utziko dut. Bai. Eskerrik asko, mutilak. Eskabidan benetan zabizen. Ja, fuerte, eh? Eta iruñarrak. Bai, hori izango aitzi oin etxile sentitzeza. Etxin, nik egia da, osea, altxasuko izan da, Iruña ez dudala nahiko nukeen beste zapaltzen, osea, ez nahi, mitiko San Fermin eta... Asko guzteaten hiri iruña, eh? Markinarra izen da, bai. Asko guzteate iruña. Baina, Normal. zuek zer iritzi daukazue? Ja, lehenengo galdera. Vale, porque... Nik titularra soltauko nitzako iruña zer dan. Dinot, hiriburuk Euskal Herrixanak ezaututa gero. Nitzako iruña Euskaldune bintxan duate junazen danetan. Osea, Euskaldune bintxan duate. Igual Bilboaz konparetotelako ez dakit, baina Euskaldune bintxan duate. Horrek deitxusten aten zinoi, osea, euskera asko entzune bala. Bai. Joder, pues justo esango nuke kontrakoa da. Bai. Bai. Ez que beti hori- Bai. Ez du egiten euskaraz eta kuadrian eta olako tanta tabernetan. Agian Ez, eh? tabernarekin Kostatzen da, baina- kostatzen da. Bai, osea, ez da era naturalean ateratzen. Bueno, enetari dago, no? Baina, orogarez. Nik iritzi bat daukat eta uste dut Nafarroakoak ez garen ontzat, osea, ez direnentzat Iruña eta, bueno, Iruña batez ere dela super exotikoa, eta da como kari, osea, Iruña, osea, da como... Iruña exotikoa. Iruña eta Iruñarrak super exotikoak izango Basaria baira pixkat moduan. igual, bai. Baina nire de ke, osea... Bueno, baina igual zuentzako izango gai markineku exotiko, bueno, igual ez Bueno, dakit. es que kostakoek daukazue bueltita bat, buruan. Bueno, eta zue bueltita bi, bai, a ber. Ez gu normalagoa gara. Bai, ez broma da. Bueno, zer modu zaudete, azteko eta behin? Egon Eta zarete zelan zeu sekula? eze eskabidean taldin, be, bai. Zainbeste pertsona zari, oza, zelan zeu eze taldin bezala, bertan. no? Bai. Orain oso ongi. Orain? Bueno, orain bai, pasa ditugulako gure tirabira potentia baita ere. Azke 14 urte, Hostia, mala urte. zenbat 14 dauzkazue? urte. Nik 29 eta bera, bueno, 20... Niko eta zazpi. Ze komuninoen hasi zinen Ez, eitzen, karo, es que batxillerrean. Claro. Ez, laugarren DBH. Nengo kontzertua. Ostras! Vale, konta apur bat. Ezagutu zineten Iturraman ikasten, Hori da. ez? A ber, konta apur bat. Osa, DBH-en ez autu zinen. Bai, oza, taldeko batzu, Guau. Garatea, Niko, Tasio, Nita Martínez, gara, pues hori, institutoko klasekideak. Eta zinen, pues, irugarren DBH-en bota zuten ideia lagun batek, eta laugarren DBH-en ja eman genuen lehenengo kontzertua ben instituto. Laugarren DBH-en kontzertu mozen Eta duen. instituto barruan. Bueno, institutoan Qué egiten guai. zelako kontzertua. Guau. Euterietan, no? Eta Justo. lentzero egunero. Eta ziratik zinen oingo sortzi bardinok. Ez, gaur egun gaude bost. Ni duela 10 urte sartu nintzen. Vale. Eta Vale. ja grabatu ditu abeste guztiak. Bai, pizka Vale. korekin. Eta azken diskoa dago gixonez, zelan ikusi zuen, ze harrera edo ze bintxandu atzue? Jo, oso ona, azokan eta bar. Bai. Oso pozik, bai. Nik uste bai, zaila da baita ez, 6. disko batetan.
esan dut, abesti asko daudelako, ja. Eta abesti asko oso ezagunak dira. Bai. Behar ditugula bai alabai kontzertutan. Ja, bestela, tu? Hendik abra dutxen da, Baina ez zera, baina hau, zain ikustu dut, bizpairu abesti geldituko dira gure listan. Hori gertatzen dela. Horreko diskotik egin dituen 17 abesti, eta nik uste dut gelditu behar dira, bi. Bai. Vale. Bai, Gehienez jota. Hori pasatzen da normalean, baina, ez? Claro. Jakitxo zue aurretik, ze abestik eukileiken potentzixi bihurtzeko super single. Pues batzutan bai, eta beste batzutan da justo ez duen espero, eta hau, zergatik ez. Bai, Betirako adibidez, berak esaten du beti baietz, baina... Nik Nik banekien, Berak aztekien. Berak esaten zuen baietz, baina besteok Eta egin esan genion- zuten single bat egiteko, eta ia ez dugu sartzen betirako abestia. Ostia! Wow. Singlean eta lehenengo vinilo formatoa zen. Eta etxo, bideoklipa egin genion, Don Bugion abestiari. Eta ez betirako hori, uste genuelako zela izan behar, eta da gure Eta hala abesti. ere- Egixe da hori abeslari asko egin Tostala. zuzietela, Hau eneban pentsetan enotzen egin bideoklipipe eta gero, hit. Gero ere egia da, pues, talde asko egiten dutela da, abesti bat atera singlea izateko, eta egiten dute, osea, como promozio guztia, hori singlea izateko, eta listo. Osea, bideoklipak, leku guztiaetan jarri, eta, no sé qué. Eta gu normalen egiten duguna, pues igual, bideoklipa, egin o lo que sea, baina gero, abesti guztiak jo, denak por igual, no sé. Ja, Eta, osea, eta jendeak egiten ditu singleak. Osea, Vale. zentzu horretan, ez dugula horrelako estrategiarik erabiltzen izateko, venga, abestia bai que petarla pa que le entre a la gente, ¿no? Ez. Osea, Da, estrategixaldetik, zuek estrategia zero. estrategia zero tradizionalak zaria. Tradizionalak ez, baizik eta ateratzen Estrategia dugula eta zero. jazta. Bai. Osea, zuek tiktokeko trendak eta olakuk, ez. Gentik itxutxu gaur egune. Zero. Bai. Eta jendeak egiten ditu abestiak. Osea, TikTok. egokiak direnak, Tren bihurtzeko TikTok, be, bai. claro. Que ba, dugu ez. Zuek hori planteau bez. Osea, adibidez, aurreko diska zirela, 17 abesti, igo genituen guztiak egun bereinean. Eta Pum, listo, betion. atun. Entzun Bai, nahi da bai, benak bai, dana bai. segido eta Hori da. listo. Bueno, nik galetu nahi dizuen 237 izateko taldean, nola antolatzen zarete? Osea, eta batez ere, sortzeko eta... Hori tipo, jaleo bat izen bida. Elkartzen zarete denak, esaten duzue, benga, hasi gara lan berri bat egiten, osea, diska berri bat egiten, nola egiten duzu lan? Lehen egiten genuen guztiok. elkarrekin. Bai. Kuadriako saria. Espera, Batzuk bai. koño. Itxain baina, jo, interesatzen. Batzuk bai. Bueno, bai, adibidez, Uztaiak zeian San Ferminetan elkartzen gara ia gehienok. Osea, gure Vale. kuadriarekin, etortzen nahi manot. Ahora como externos de la cuadrilla, baina... Como, Bai. Osea, bizikidetza handia da zen dut taldetik kanpo. Vale. Planak edo landetxeak edo denalakoa, joaten gara. Es que, claro, taldeko bere, gehienok. osea, bere cuadrilla, esate baterako, dira klasikideak, osea, DBH-ko Claro, klasikideak. klaseak. Orduan, Vale. hortik ateratzen ez taldea, pues, daude nola bost klase bereinokoak zirenak, taldean, orduan, beste klasekideak ere dira como kuadrillakoak, eta gu, taldean gauden ez ere, pues, elkartzen gara, osea, pizkat, osea... Bai. Bai, mezclatu, ezagutzen zarete Eta eta... etortzen dira sin kuadriako, más. pues, ja neuzu, etortzen dira askotan. Ke Eta guai. lortzo zue ondo antolatzi, dinot, zuen superbileretan eta, osea, lortzo zue hortik kanoraz antolatzi? Ez guk egite dugu asamblada. Vale. Bi orduko, 3 orduko asambladak. Osea, ez dira bilera, dira atxalde osoko erabakiak, pues, ez dugu ez egiten botaketa bidez, baizik eta bakoitzak bere iritzia bota, eta adostasun bat eta iritsi. Osea, lehen bai egiten geroa, konposaketa adibidez guztion artean. Vale. Eta orain, pues ez, azkeneko bidizkak baia, pues, Imanol, June, eta Tasio, osea, ez dakit, baita ere urtea pasatzen dira, eta bakoitzak bere interesak ditu, baita ere taldean, o gehiago gustatzen zaio konposatzea edo ez. Ostralan, dabe, konposaketa danen artean, hori, eskenik irudikatzo, tipo lan, aber, zelan, hasi ginke, enika, osea, hori, Lehen egiten genuen horrela, jaten ginelako Murugarrenera, Lizarraldean, eta jaten ginen udan, 10 egun, eta 10 egun bakarrik musika egitera. Ke guai. Taldekide baten aitak sagardotegia. Egun osoa, Eta 10 egun, goizeko 8tatik, ordubiak arte, eta gero, hartzaldeko 9tatik, 8ak arte. 8tatik, 9ak arte, kirol pizkat fronten izan frontoian, eta 10etan, Tasio egiten zuen afaria guztietako, afaldu, juerga, eta horrengo gunean 8tan berriro gora. Ai, ama, akorda bera itxoste, oin mitiko modan dagoena influencerren etxik juten dizela 10 egun edukixe sortza. Uf, que horror. Joder, pues... Hori akorda bera Guk itxoste. egiten genuen duela 14 Zuek, ja, intzindari segize zinen. Total, eskabidean Aintzixen, bai, aintzindari. Bai. Ai, ama. Baina egia da orain komposatzeko momentuan dela gehiago igual pues etxetik ere ekartzen duzu ideiaren bat edo melodia edo letraren bat eta hortik tiraka ba igual bi pertsona artean edo bat bakarrik edo lauren artean pues igual sortzen dugu como zerbait eta gero igual pues eramaten dugu talde guztiari
eta frogatzen dugu, no que sea, baina ja, igual egiten dugu lan gehiago, individualki gehiago, edo bikoteka, edo hiruren artean. Eta gero dena ja, komunean jarri. Zuen taldeko helburu, eskabidean helburu zein da? Osa, dinot, helburu musiki itxi bai, baina ze transmitidu nahi zue, o ze topeto zue? Hombre, gu beti gure bidea izan da autogestioaren bidea, o eredu izatea horretan. Egia da zaila dela eta gero eta zailagoa da guretzat, baina gure bidea edo politikoki esan dut hori izan da gure saiakera beti jendeari erakutsi egin dezakezula zuk guztia, guk egiten dugu dena. Osea, ez konposaketa baizik eta ez dakit merchandising guztia saldu egin, diseinuak egin ditutazio, dena, nik kuidatzen ditut kontzertuak, hotelak hartzen ditu iunek, berak eramate ditu sareak, hori izan da pizka gure izaera. Osea, ez daudete disketxe batekin lanean, bale, ez nekien. Eta adibidez, jake hau aipatu duzun, ze iritzi daukazue, iritzia baduzue, gaur egun, bueno, makrokontzertuak bai asko aipatu ditugu, baina tipo, gauzak alo grande egiteari buruz. Eta batez ere, proiektu bat eta musika talde bat sortzeko komertzialari begira. Pues hori, saltzeko nahia, kontzertuak betetzeko nahia, ze iritzi daukazue honen inguruan? Ikusitxe zuek nahiko tradizionala zariela. Autogestionatuak. Hombre, kontzertu handiak zetak bezala edo ETS bezala egingo genituzke, Osea, baina polita izan bar delako 15.000 pertsona beren aurrean zure kontzertua. Importante nintxantzate hau esati bai, Eta ez esaten duenak nik ez nioke sinistuko uste dut. Erak esaten badu, nik horrelako gauzak ez euskarari edo euskal kulturari. Gero badaude moduak egiteko ere, ez, no? Claro, bai, no sartzen duen publizitatea, hori baitare da zur ardura, baina baitare horrelako espazio handitan sartzen zara beste maila batetan, orduan beste publizitate maila bat dago, ongo da alkola, publizitate bezala, egongo dira bankuak, egongo dira seguruak, zioten baita ertzainaki, ez? Ertzainak bezalako talde bat, eta batean laboral kutxak laguntzen zuen. Finantziatu behar du baten batek ere bai, ez? Baina egia da finantzaketa horretan ere aukera asko daudela. Baina sartuta daude, ja. Osea, naiz eta zuk beste era batetara egin nahi, ez dago aukera ni ikuste, Importante nintxantzate bai, iritzia, askotan egixe bai, makrokontzertuena batzutan dela, tipo munduzu kritiketan da bela. Askotan entzuten da. Baina normala da, zuei bezala, ongi joaten bazaizu ez ere esango duendea. Que par de gilipollas, que no hacen nada, o que hacen... Ez, baina normalean zer esango dute, o zein izango da iritzia, hori. Karo, arrakasta baduzu edo ongi joaten bazaizu zer egiten du jendea. Baina nik uste dut gaur egun aratago doala makrokontzertu, zentzuan, esan nahi dut, ez da inbeste musikari batek egin nahi izatea bere proiektua logrando. Da gehiago, ella dago dena pentsatua saltzeko, kontsumitua izateko, ja estrategia bat, aterako dizut diska ez dakit 6 hilabetetan, eta gero 2 hilabete geroago egingo dut, gainera Madrilen sekulako kontzertua, Madrilen de repente, eta gero urrengo hilabetean, ez dakit ze tailer eta mertxaterako, dena oso pentsatu orduan, hemen galdera da artista horri. Zure helburua zein da? Zure musika egin, hortaz disfrutatzea eta jendea disfrutaraztea, edo zu bera saldu eta zure produktua bakarrik saltzea. Karo, eske, amenik ikustotena da, eta superrados nazuaz, igual pertsona batek, bierra izten badau, hortatik bizi nahi badau, eta igual asegurau nahi badau, hortik soldata bat, eske auskalo, igual hartu bidau estrategisa bat, ez dakit, ez dakit zeiritzeuk esan zuen. Ez da gure kasua. Ez da zuen kasu, ze karo, ez ari hortaz bizi. Eta orduan guretzako da, gure medioekin egiten dugu alduguna. Karo, ez que helburuk diferentik dio, horretan oie. Alokatu dezakegu sala bat, alokatuko dugu, eta ingo dugu kontzertu da, 1000 pertsonetzako. Baina dena gure dirua, gestionatzen dugu gu, dena, ez dago patrocinadorerik, ez dago, Karo, baina imaginau momento baten Antonio esaten da bela, ni bierra iztan oie da eskabidean etin nahi bizi, imaginau. Jora, mala urtetan ez baduzu egin ja. Karo, baina zen nahitzutena da. Eta ez egin ditugu saiakerak, adibidez 2017 dut, oso gaztea ginela 20 urterekin, baina esan genuen urte horretan. Ez dakit, maiatzetik urrira arte ez dugu lanik hartu behar. Eta jo behar dugu deitzen gaituzten guztia. Hori genuen adibidez, gure erara eta ez zuen bizitzeko maten. Eta oso gaztea ginen ere. Zerbait banatu genuen, 19-20 urte, gurasoen etxean eta bar aldatzen da movida, baina baita ere nik uste da askotan guri gertatzen zaigu. Guk zergatik ez dugu apostu handiago batek, baita ere erantzukizun badaukalako, honetaz bizitzeak. Eta baita ere zertan bilakatzen ari da gizartea,
Nafar gobernuan, Euskadiko gobernuan lan egitea, soldata fijo bat, lan fijo bat azkenek urrengo 30 urtetan, etxea erosi, osea, hori da dinamika, eta musikak edo arteak ez dauka, osea, Ez da ez egonkorra. du hori da, beti izango ditu gora berak, hilabete batetan kobratu dezakezu 3.000 euro, baina igurrengo hilabetean uda delako. Eta ez dakizu Claro. kulturetxetan lan egite duzu, ez duzu kobratzen. Bai, Eta igual, ados. egonkortasun hori topetik askotan bultzatze zaitxule horrek estrategisa komertzialo jarraitza. Egia da talde hasi berri batzuk oso gaztea bai hasten direla, nola, fokus, hau imar dugu, eta horreiz 10 estrategia, eta ikustea Madrilen jo dugula, Madrilen 10 pertsona daude, zertarako jateza Madrilera, osea, Ja. baina gero ja beste estrategia, pues, ETS o Zetak, gorka hori dizu, eske aukera hori daukate, entzule kantitate handi bat daukate. Baina zeuek Placer ezazue, bat. ez tozuela apostu hori hartu bai, ez? Horrek Baina nik uste muga dut- bat zeharkatzi deukelako. Claro, baina nik uste dut izan delako hori askota hitz ditugu, hau hartu behar dugu, hau egin behar dugu, Claro. kontzertu hau egin behar ditugu, claro, baina zuk orduan zure laneko porrak, Claro. erabili behar dituzu honetarako. Eta ez 8 pertsona lagun- saria. Claro, eta 8 pertsona horiek ere, oske. Erabakia, etxean goberatzeak Claro, erabakia. claro. Bueno, bagoaz Bai. arrosalira, hola laburrean, badago jotzea gustatuko litzaizueken talde bat, pertsona bat, amesten jarrita, Osea, igual izan daiteke internazional. Norekin gustatuko litzaizueke zerbait egitea? Era individualean, bakoitzak igual diferenteak dauzka. Plan kolaborazioan. Bai. Bai, edo kontzertu bat eskaini, edo teloneroak izan, edo ez, edo zuen telonero bat Ez dakit. Ni oskorri, nik uste dut. toma. Wow, bai. Osea, kolaboraketa bat beti... Ah, bueno. Hirugarren dizien edo laugarrenean. Ja hitze pentsatzen en plan, ja, internazional. Zuen binilu, loko, hau ACDC, oso oskorri da, Ez? Bai, Oso badago. oskorri da. Urkolaro garren amarkadako. Ez que ontxezatu zuela, Bai. eskabidean barik oskorri pintxen da sinestu itxot. Urko total. Bai, bada kopia, osea, urkorena da horrela baita, pertsona batzuk hartzen, Bai. ez dakit zer da... Etorri zetorla como ACDC, ¿sabes? Oh, ze ona. Du igotzea ACDC-rekin Vale. Ja, jotzera imagínate. besti bat. Zela, Qué guapo. Oi, estadio Imaginau. batean guapísimo, tu. Ja, Imagina ja. abesti bat Yo qué sé, o sea- ACDC eta eskabidean. Joven nuen Increíble. ACDC-rekin, Eh? Ai, Frantzia, iparralden jo genuen ACDC-ren Frantziako Tributo ofizialarekin. Sireno, o sea, Vale. Tributo ACDC, oficial. validado por ACDC, estos Hori da, son hori da. nuestros... Vale. Bai, Frantzian, hau Es que esko ziren badute. berdinak, tu, o sea... Bai. Bai. Baina ACDC Itxuraz eta verifikatu guzti. du hau. Hori da. Bai, hori da. Ah. ACDC-en tributo batek behin etxe barrin joban. Horrek izango zin. A ver, daude milaka. Milaka. Baina, esan nahi dut, baina... Igual así, horiek ziren, igual o sea, así. zeukaten como certificado de ACDC, que... Bai, bai. Es que ziren igualak, tu, eta Nik zuzena uste eta etxe barrik guzti. usile. Tu, pues igual bai, Bai, ¿sabes? bai. Eta fisikoki ere? Bai, Dena, nik uste dena, etxe dena, bai. dena. Eta nola mugitzen ziren, claro, gainera zen ACDC duela 30 urte ikustea bezala, claro. Zerain Claro, ACDC claro. ikusi duzu, Ja. eta que no, como que no Ya no arrancan. tiran, hombre, Que no, claro, hombre, es que claro. ya dauzkate Edadi aurra. batzuk. Baina Edadi aurra. hori zen nola ikustea duela 30 urte, nola ACDC, dena potencia, claro. Ja. Estenatoki txikiago batean eta karpa batean, eta ez zen berdina, ez? Vale, qué guay, vale. Baina- Vale. Aprobamos. Zarratuko- Buen titular, ACDC-rekin jo dugu. Perfecto. Listo. Hau aldugu izango da Hola, nitxikeu. Portadarako Bai, bai. jane. ACDC-ekin jo dugu. Bueno, bueltan arrosalerekin gatoz. Hori da. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Zuz hautzen, Antonio? Nik ez. Gaur ezutuko zu. Nik uste nuen pertsona bat etorri bat zela orain, baina. Ez. Rosalía, que no? La Rosalía. Eitxosku, bialtzosku WhatsAppeko audixo bat, zuei, oza, komuniketan dagoaz WhatsAppeko audixoz. Ordon, guazen entzuta zedeuken esateko zuentzak. Burrada. Kaixoska, zuen bizitzen dena da eska. Eska adeskatzea da bidea. Hori da zuen lema bizitzan ez da kakitas? Sortu da erguna gurean egotekoa betidanik betirako hitzen artean aditzen zaitut. Bueno, en fin, baremen ere eskatu dirua, badakit Iruñetik etorri zaretela eta. Gora Nafarroako erreinuak kauen dio... Bueno, zentratu gaitezen, ondo pasatzera etorri zarete jejegle. Ongi etorri Arrosaliren erreinu kristalinoko arte magikora. Gaur, joko bat egingo dugu. Eta zuek musikariak zaretenez, joko hori abestiak asmatzea izango da. Abestien lehen notak jarriko dizkizuegu eta horrekin asmatu beharko duzue ze kanta den. Animo animito eskazaleok eta bidezaleok. Eta haupa Felipe Trulalai. Haupa baita ere altuna eta elordi, io segurre. Eta haupa pinguino txiki txikia. Agur.
Bueno, eskazaleok eta bidezaleok pulsadora daukeuz, ze hau joko zerixu da. Pulsadora. Pulsadora daukeuz, entzungo guz abestixen hasierako partik, hasierako akordi, Vale. eta asmau enbiko gu Eta ze, osea, Ze kanta da, da? munduko musika guztia. munduko musika dana. Joder. Komertziala, zarete, ostia. Tipiku, Eta- oianek aukeratu txu, kulpi oianek bota. Eskerrik asko. Orduan, hau entzuten bada, nik eman diot lehenengo. Jarri behar dugu mikrofona? No. Ez. Perfecto. Hola. Horrela egiteko. Vale, oso ondo. Orduan, zuek ados ipini, Antonio, zuk espakizu, Imanol, sakatu. Vale. Bueno, zuen artean, lehenengo dakienak eman diezaiola. Vale. Oia pasau izatea. Ja, tio, oso erreza. A ver. jarri ditu, ze bestela. Vale, eta nork eman dio iruroko atera. Guk, Venga, zein da. negoa joan data. Zea maiz. Oso ondo. Es que hau ez dakixena ni pentsot, jazta, oza, kanpora. Vale, puntu bat, eskabidan entzako. Vale, majak izangoa. Uy, No, vale. no la pongas. Un momento. A ver. Nik ez dut ezagutzen. Parece da, Ez da, Beethoven, Mozart. Zer, Nik ez dut ezagutzen. Rosaline? Zer da, a ver. Da oso mainstreama? Tia, la de... Torero? Ah, itxoin! Ez diot eman? Ez diot eman eta jodu. Peix. Ai, bakizin dan! Na, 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 en mi vida. Hori. Nik esango dut, Ricky Martin. Chayanne. Nik ez dut ezagutzen. la verdad. Zeon hori? Camarón. Gypsy Kings. Venga. Uy. David Bisbal da hori. Buleria. Buleria da. Buleria da hori? Ez da emoten buleria, La baliza V16. Ostras. Baliza V16. Ai, ama. Bueno, euk esango, Geolocalizada. Bueno, ona. es que esa intro, la verdad que A ver, benetan, ez intro da hori. Hau erotu Claro. da. Ja, es que... ja. Hirugarrena. Ez nebeltza. Bozgoraiuetatik. Bozgora, a ber, nik jo dut lehenengo. Baina zuke da zu, ze taldea nik ez dut izena. Baina nik jo dut lehenengo. Vale, ba. Onda. Claro. Baina ari zarete kontatzen Ella zenbat. pequeña, Ondo, no, vas, vas eso. ondo, guapa. Eres princesa. Bat. Que eres pequeño. Venga. Puto no musa. Bakizu nomo egiten didala? Ah, bai. Nomo. Zaiz, A horren ver. inguruan. Bueno. Yo flipo, No, guapa. No, pues no flipes. Bueno, ya sé que soy un puto gnomo, pero no hace falta que me lo digas. Claro, es que... ¿no? Tú también me dices cosas. Venga, hurrengoa. Les dejamos ahí así. Igual ya. Total, markatu. Matrimonio gaga, tío. Bai. Laugarrena. Hostia. Baby, Yes. baby, one more Joder, time. no banek Britney izeni. Spears. Antonio, tío. Chao. Ya, no. Hainitzen pentsatzen Spice Girls solako zerbait, pero... no. Yes. Oh, baby, baby. Cierto. Venga, chavales, ánimo, Eskazaleak eta bidezaleak, porque... Bestea deus ez. Hortik atal, eta... A ver, la Birni. Desastre, tío. Hori da, orain saldu dituena bere eskubide guztiak, o no? Bai. Britney. Bai. Onda iruita sortzi milioi. Bai, Hostia. Flipa. Hori egin du Bob Dylanek baita ere, Bruce Springsteen baita ere saldu ditu. Whitney Houston. Eta ze motiborekin. Bueno, bai. Ben Osa, ikustu... daukate guztiak, enpresa berdinak dauka Hori da. derecho guztiak. Ah, bai. Abestien Baina, derecho. ze gaitxik inda hori. Joder, 163 Zortzi milioi. milioi. Ja. Bere katalogoa. Baina, si dirua soberan daukate artista hauek, ja, ez? Ja. Bai. Ez dakit, es que... Urrengo belalaldietarako. Ja, bere Instagraman Ez da. Ez dakit zetan gaztau, Ja, Ja, investigatzen. Britney ez dago oso ondo, Free Britney. Bai. Osea, Ja, ez da- Free Britney. benetan. Osa, bere rilak eta hori dira pizkat, como... Ez du jarraitzen, rarillo. Britney, jarraitzu jozue. Nik uste dut ez dagoela ondo. Ikusi nuen, eski, osa, eta ez zitzaidan justo pasean eguna nahi. Ramon Agirrek ezautzen dugu, Britney. Osea, ezautu iban. Ez ban ezautzen, baina bertan momentu ezautu ban. Bai. Da esatzen, nice to meet you. Nice to meet you, Britney. esan zuen... Eta Britney esatzen, nice to meet you too, Susan. Raymond. Raymond Thank Aguirre. you. Zero, no? Klip hori nik ikusi dut. Bai. Raymond. Eskerrak, Antonio, eskerrak. Patricia. Bueno, Venga, venga, zigarrena. Ah, gehiago. Tiri,
zuek esaten. Betagarri, no? Bai, ez? Zer? Betagarri. Hain kanta bat dela. Beta, Gure unea, tío. unea. No estoy. Es que, vale, es que nik ez dakit izen buru baina jakio ze kanta. Bai. Da gure abesti. Gauza, 0.9. Hasi garen, osea, joder, zuen sarrenan kantatu dudana, nik. Joder, eskariñi, Bai, mototzia. Dantzako duro! Bai. Hau nitzako. Tranquilita. Punto bat. Itxi ez eskuratzen puntu bat. Ja, ahora me toca a mí. Venga. Heldu. Joder. Gatibu. Nik eman dio lehenago. Alkondari. Nik ez autariña. Musturrek sartunde. Egia da. Bai. Claro. Zelan alizot Izenburua faiago. da. Bosturtaz ja ezautzen eban kantita. Bai. Zelan Gero alizot nik hau faiago. ezin dut ikusi, Es que claro, mitikoena, ¿no? Ematit lotxa. Alkondari. Tin. Vale, bueno, sin más. Listo. Ai, Aspertu zarete. Ez. Amengo sekzinuko honena izan da, eskazaleak eta bidezaleak. Vale. Bidezaleak. Guapo. Bueno, bueltan entrevistarekin jarraituko dugu. Zer diogu? Zer diozu? Vale, tranquil. Buelta hau elkarrezketian bigarren parta, eta zuei sarreran esatzuegu pilo bat zariela taldin, kuadriak usariela bai batzuk. Zelan moldatze zarie kuadrian, taldin lagunek izen da, eta aldiberin eskabidean izen da bierra lagunek ondo eruto zue hori. Osa, dinot, zer isepinideanin, zer isepinidea. Lagune gabe bai, zelan kudatzo zue? Oso ondo, Ezaki, komunikazioa badago nik uste. Osa, gure artean zen dut, harreman batetan komunikazioa badago, ez da guarez hori lagunak izateko eta aldiberan enpresa bezalako bat da baita ere. Dut, kobratzen duzulako, diru kudeaketa bat egon bar da. Baina hori, izan ditugu liskarra potenteak, Bai? Bai. 2019tik goita bira, taldea vamos, Tragikomedia. Vietnam. Benetan? Bai. Baina zeren konture, diru kontuen... Ez, ez dakit harremanak justo hor ginen taldean 11. Eta jaten ginen 3 teknikarirekin. Bai. Bidai guztiak, 14 pertsona, kontzertu pila, diskat komposatu, Kobita. Baita ere, justo harrapatu dituen disko bat atera eta Kobita eta Black Beast proiektuarekin. Eta hor, pues ez dakit, Kobita, Ez que normala da bide bat. Osea, Bai, zerremanetan normala ez dago arazorik guk ere izaten ditugu. Eta Bai. ez que normal, eta 3 gara, esan nahi dut. A ber, eske, Imaginatu. nik ustot laguntasune eta lana nazten dizen momentun, olako gauzeta arriesga utxeza. Pasau aldizela. Ja. Oin, hainbeste urte eruteko, ondo kudeatzo zuenan seinale berez. Bai, a ber, kudeaketa badago eta hitz egite ditu gauzak, claro, bakoitzak, ez dakit, gauzak esateko, ez dakit, kapazitate gehiago gutxiago dauka, hori baita, baina, bueno, ez dakit. Baina ere badauka bere parte ona dela, pues asteburuetan jote zara jotzera zu lagunekin. Literal. Ja. Ez da ez dira lankideak, dira laguna. Laguna di. Orduan zaz, pues como no oporretan bezala, baina zentzu horretan hori ere oso dago, joango gara japonera. Itz egin behar dugu horretaz. Wow. Itz egin behar dugu, a ber. Meloia atakeu? Atakeu. Japonen meloia. A ber, ze pasa? Bueno, zuek orain Japonen zaudete? Hau emititzen dagoen Gaude honetan. edo bueltatu gara. Zaudete. Bueno, Ez dakigu ondo. noiz zoazte. Martxoak 5. Eta bueltatzen gara, joan ginen martxoak 5 eta bueltatu ginen 16an. Vale, Japonen zaudete. Japonen zaudete. Vale. Bala holograma bat orain txoetan. Japona zoi izan lehenengo aldixe da. Bai. Eta Japona zoi izan lehenengo aldi hontan kartel bat hitz. Vale, a ber, kontatu ze pasa den. Zau mikroatzean komentatu dugu, baina, claro. Baregarritxe izen da, A ver, pues, joango gara japonera jotzera eta atera dute kartel bat, non ateratzen diren, osea, gure aurpegiak, pues, eskabidean, from Spain, From Spain. eta 6 bandera horla de España, ahí como... Sei, puños gaina, así, Sei, banderas, ez bat. Sei. Sei. bai, pila bat, no sé, eta va irudino la cartel ahí, como, no sé, muy turbio. Bueno, oso española. Bai, española, baina además como de... Eurek ikusi dabe hau. Ez que, igual pentsauko dabe, tipo, no kombina. Pentsauko dabe. Herri kutxuna, ez dakiz zer. Bai, eta kartela da justo kontra. Ja, que fuerte. Eta geratu gara, en plan, esto que... Ja. Eta, bueno, ez dakit. Claro, es que ez dakigu oraintxe bertan nola geratu den asunto hori, ze... Claro, itzein badugu japoneko, bueno, claro, itzein badugu japoneko tiparekin.
Eta esan nahi zuen. Bai, ezagiz. Aldatu dezakezu. Zelan komuniketaz ari inglesez? Ez, berak gazteleraz egiten du. Bera berez da argentinarra, baina Segaitxik, itxura zeitz? asiatikoa dauka eta bizi da Japonen. Vale. Segaitxik? Argentinarra da, itxura asiatikoa dauka eta bizi da Japonen. Argentinarra izan da eta hortaz erderaz hitz eginda ere, jakingo du baina zer den Espainia. A ber, eta Eta eraman jakingo du gainera zer den Euskal Herria. Igual ez pitxin jendik ez pila daki. batara. Osea, hemendi joan den mundu guztia joan da berarekin. Gainera. Mundu Neomak eta honeganak eurekin Bai. guzi. Dena, eso jorekin. Neomak, Esnebeltza, Gorka Urbizu, osea, guztiak. Osa, segaitxik jute sarietan o Japona? Pues tiporen gatik. Bueno, eta dagolako... Bueno, bai, badago diru laguntza bat egiten duena etxe parek, eta ematen ditu diru laguntzak bai Espainiatik egiteko birak, eta baita ere... Internacionala, bai, pues 5.000 kilometrotik aurrera, eta hainbat dituzu hiru kontzertu baino gehiago, eta ematen ditu diru laguntza, eta horretzen ditu bidaiaren zati bat, pasajearena, eta gero baita ere dietak. Eta vale. Japonen... Hostia! Antonio! Eta hor viajitan eta Total. ukitxo zuez, Liskarri ze batak nahiko da igual dan antolatute euki, bestik sobrela, betiolako goza pasan. Gudetzen diogu piparra, da gure... Bai. Norbait jatzen dean de mal temple, has puesto piparra. Has puesto gure piparra. artean. Piparra, tranquil. Piparra eta Bai. taldean... Va dena jiga, venga, vamos, no sé qué, va, piparra. Hostia, ze ona, vale. Guau. Eta taldean bagaude espezialista asko, bai Imanol, bai ni, Bai. bai Garatea da el piparro superior, Bai, Tasio, bai, oso piparrak. Según eguna eta momentua, pues bakoitza dauka bere momentua piparra. Ongi eramate dugu, esate dugulako, piparra, que te pires, parate ya, edo... Baina da, una piparra dela, hostia. Eta zein da piparriena? Piparrena? Según momentua, es que... Venga, busti, bosta. Eta aldean nor da piparrena. Bai, ni Garatea, fijo. Garatea. Eta Tasio eta es un piparro de puta madre. Tasio piparra eta garateare bai piparra. Vale. Wow. Ni baita, ni baita, naiz oso piparra. Bai. Piparrote. Kontrolatzen naiz, pero podría ser un piparra de la hostia. Baina zeba zarretzen za? Ez dakit, momentu batzuta ja damazu bi egun eta ja tripetatik gaizki, eta egin duzu... Beste piparreo. Eta ja jartzen zara gian goizean, zu jamarezu, ez dakit, gozaltzera, eta besteat hogean, eta atera bazara amaiketan, jamarzelako bazkaltzera, urrengo herrira, eta hartu zu ordu bitan bazkaltzen. Zuza don antolakuntza, bai ez. Itxuri hartzu zut. Bai. Eta zuez, Donanto lakuntza, Antonio. zueza don antolakuntza. Ja. Ni Donanto. atolakuntza zero. Ja. Ez que gu adibes hor Ni moldatzen da. ni iristen naiz ostiralean, Buen rollito. motxilarekin, ega, alde hau. Ja, mandau. Nor da, osea, zesan, apropiatu dezakegu terminoa, Piparra. Piparra, oso polita da. Piparra, Gipuzkoako vale. tipo batek esan zigun paskari batetan. Ah, Piparra vale. eta hortik Piparra. hartu genuen oso ondo. piparra eta... Gure artean piparren ari Piparra, naiz, esango bai. nuke. Dudaik Sin ez, duda. dudaik ez. Osea, piparrena, piparrona total. Tampoco te calientes, Bueno, a ver, egixe da, baina... Eso es muy de piparra. Bai, dobote calientes. Egixe da gu viajitan nahiko sobrela eta sin antolakuntza Joder. garela. Aurreko hotelin sobrela. Bi ordu beranduago genuela txekina. Bai, bueno, Zu, gu olako zu ba. kulerotan hor Bueno, pasiotik danazta vale. esan behar. Vale, vale. Piparrote. Da zeu gaitxe gainaldu ginen. Bai, esango dugu. Vale. Vale, bueno. Buah, tan agudo, Zer, Au, bum, bum, hasia que si nomu, que si pip. Bai. Bueno, jarraituko dugu. Vale. Hemen pintzen dugu galdera bat. Seguk nahi zegu Zein? berbain lagunek eta profesionaltasunei buruz. Zuek momenton baten ikusi eskero zuen laguntasune arriskun ipini aldabela proiektuk, Ja. zer iso hartuko zeunkie proiektuaz jarraitzi, edo kuadrik importantzia gehiago leuke. Eta benetan galdetzot, Nik Zer uste dinot? dut laguntasuna egongo zela aurretik. Ez que proiektu askotan pasetan da. Osa, esan nahi dut, proiektu asko amaitzen di igual, jode, esiguleko utzi gure arteko harreman hori, eta harremanak pixu gehiago duke, orduan, bueno, zarratzogu proiektu hau, eta listo. Bai. Ez dakit, eske... Osa, gutxartu erungo bagine benetan zabizek ezingo leuke jarraitzu. Claro. Bueno, ez luke arrakasta izango. Azteko esango nuke. Eta ezingo leuke jarraitzu. Osa, eziga egon hainbeste ordu aitzi bisoga transparentik. seguro. Ziga, Bueno, jende asko funtsatzen du horrela, Ja. Musika Badakit baietz. musika baina asko, nik eta ezingo neuke. Da ustot, zuk bezetz. Ja, baina gure kasuan ere konpartitzen dugu asko gure egoera emozionala, gure Bai. arteko anekdota asko, Lagunega. eta haserre egongo bagina ez zingo genuke hori egin, baina talde batean, taldeak jo behar du bere musika, kantatu, eta ezin badu Baina- gure artean hitz egin ez dugu hitz egiten. Ja, baina tia, erabakixek hartu bidi. Bueno, kasu hortan, ja. Gero ere Sarion. gauza da, osea, guk guretzako lana bezala dela, baina berez ez da gure lan bidea. Osea, esan nahi Ja. dut. Ez dugu hau behar
bizitzeko. Ja. Orduan, igual ere ezberdina da, baldin baukazu zirkustantzia hori, gaizki eramaten zarela, zure lagun lankidearekin, pues igual lanaren partearen gatik ez duzu, pues igual me toca aguantar gauza batzuk, ez? Baina gure kasuan ez da hori, da. Osea, ez dugu gure beharra lanarekiko. Ja. Ja. Osea, ez dakit. Alan da, beti egoten da baten bat olako proiektutan implikaua dauena, edo igual geixa tiretzen dabeena, Bai, itxia. Zuenin behigertu zu hori. Karo. Baina beti daude, Bai. Bai. Osea, No, dira talde, osea, nik uste dut normalaren moduan, eta edozein talde edo gizaki talde marroan baude liderazgoa, baude egoak, eta hori guztia, osea, onartu behar da, nik uste dut lehenengo, hola jendea, hobe ematen zaiola, zerbait aurrera eramatea edo lider moduan ibiltzea, eta beste batzuk, pues, gregario moduan, dut, baita ere oso beharrezkoa da Bai. pertsona ez dira konfliktiboa zentzu horretan, baizik eta bueno, uzten direla, zakit, aholkuak entzuten eta konfiantza daukatela pertsona batetan. Baina, karo, nik uste gehiago arazoa direla egoak, nik uste hor bai apurtzen dela talde bat egoekin. Eta egoak nik uste daudela talde txikitan baita ere. Osa, guk egoak ditugu. Zekulo eskabidanek indau holan kursillon bat, edo zuen arteko harremanako betzeko, Terapia edo grupal. terapia grupal, edo coaching, edo lako gozek ezue? Egin Ba, jentik genuen- eitzen daue. Egin genuen bat. Boi. Bueno, baina segun ertean, ez? Bueno, zuen bai, zuen artean alde Egin izene. genuen bat, eta izan zen bilera Urreko bat. titularra, eskabidanek terapia grupala egin. Izan zen 2019an, no? Hori da, Osea, hor urte momentu- horietan. Claro. Bai. Vale. Momentu zai batetan, Hasi eta egin zanin. genuen Bilera bat Piparra diaz izan. piparrada egon zen, talde barruan piparrada serio bat, Izan zen lokura. eta egin genuen bilera bat, goizeko 9:00 eta bukatu genuen atxaldeko 9:00. Gentine garrez. Bai, hombre. Me cago en la hostia, compa, no? Eta gero, eta ez genuen bukatu bilera, gelditu egin urrengo egunean goizean berriro. Berriro, goizeko 9:00 eta guardia arte, eta guardia zan genuen, hola, hau izaten ari da destruktiboa. Genti bitxartin psikologoa deitzen, en plan, gaur zita bat. Bai, zen gure artean egitea bilera bat, eta osea, nik uste dut proposamena interesgarria zela, baina nik uste dut ez genuela ongi egin dinamika. Eta guk dinamika egin genuen. Pertsona bat, osea, geuden guztia zirkulo batetan, eta okeratzen genuen, pues adibidez, Talotxa, tu te lo juro, me da que como... se, tío, era gauza gertatzen direna. Tranquil, Pues Gracias, adibidez, Ja. ni edo Imanol, pues tokatzen zain Imanoli. Eta Vale. orduan, talde guztiak, banan bakoitzak esaten zion Imanoli edo niri edo bakoitzari gustatzen ez zitzaion gauzak. Zego Bai, bai, bai. gorratu. A ver, a ver, a Baina, ver. eta ezer Buah. ez positiba, eta karo, ze gertatu zen? Eta ireki zen el cajón. Claro, eta ez diren gauza konstruktiboak. Eta gaine igual ezin bakari profesionalak, igual zin bebai Hombre, gehienak aurrekun ez da izan, pertsonalak. pertsonalak. claro. Profesionalak, si hor ginen, Zen osea, gehienak ginen unos pringaus. pertsonalak. Zer? Orain gara, baina lehen ginen Sí. más pringaus de... Osea, musikalki ez ginen ez da ere. Ez guztia pertsonalak, Talde bat, eske hau bai, egite osea, duzu, hau ez Ostres, gustatzen. kabidean. Eta, karo, egon zen jendea, estrategia on bat erabili zuena, eta Buah, tío. hasi bar zitzaion jendeak gauzak esaten, eta, karo, zu, zeneukan aukera hasieran egiteko hausnarketa txiki bat. Ba, 2 minutuko hausnarketa bat, esateko, karo, Autokritika bezala, no? hori, urtea Urte izan lana zen zuekin. oso zaila. Zen, 2019 urtean egin dituen urte batetan, 57 kontzertu, eta gauden sartuta konposatzen disko bat urte horretan bertan. Bai. Eta urte bukaeran, ja, guztia, hankaz gola zegoen, eta egin genuen dinamika hori. Eta orduan bakoitzak zuen aukera hasieran, hausnarketa, autokritika moduan esateko, pues hori, nik pues, aurten bizi izan ditut egoera hauek, orduan, agian ez banaiz momentu batzutan oso ongi egon, o ez banaiz ongi portatu, ba, honengatik izan Vale. daiteke. Eta egon zen jendea, hasi zela, eske nik aurten, eta bota zen egarra egitera. Vale. Orduan, claro, pues, por humanidad, jendeak ez zen hasi amatxake berarekin, Claro. baina beste batzuk, tendu ginen normalago, eta, bueno, pues, guazen ariketa egitera, Jaso zenuten. osea, un cuadro de pillar, Zune garri izan duen? ez. Ez. Baina un cuadro de pillar en plan, o sea, En plan de... porque zu zara... O sea, sí, no izan ziren batzuk, no tienes... O sea, como sincericidio hori, Bai, kontzeptu hori bai. de total. No, bai, batzuk Sincericidio ziren- total. Ostras, kabidean. Eres agresivo... Oine igual kide barri bat ez A da ver, a ver, sartuko a ver. ja, Agresivo bazen aterazena bastante, beste bat ez duzu entzuten. Era Te quiero decir, negativa, claro, porque... Eta hori like, Bai, bai, algunas que... negatiboak. Horrek Bai. light. Bai, egon ziren batzuk que dices, wow, o sea, Ja. a saltar a hostias dena, Ja. Porque, claro, nik ulertzen dut, egingo balitz, talde terapia hau, bi aldetan, osea, alde positiboa begiratuta, porque beti dago asertiboki zerbait esateko ez, Bai, zuk, bueno, horrela sentiarazten dauzu, Hori da, bai. Ja. baina ere ostras. bai, uste dut, hau egiten duzunean, Ateratzen ez oso nagoela gaizki. oso ondo sentiarazten, baina Genuen beti... gaizki terapia O sea, es que ez zen ez- funtzionalizan, porque... Es que sortzi ez.
10 pertsona. Amaika. Banan, agian, pues, bakoitza egiten zituen 7-8 minutu, eta batzuk 10 minutu gauza botatzen dira. Bai. Zenbat, 50 minutu, 60 minutu, oza, ordu oso batzuk. Jasotzen. Hau, terapia hau egitearen lekua, zein zen nun egin zen uten? Lorenaren etxean, talekide baten etxean, bere jardina zegoela etxean bakarrik, eta egin genuen hor. Eta venga, eta pasatzen. Eta Eta gaur sala de egun ja. espera nolakoa zen hor. Como, Osea, no, ez ez guztiak aldi. mai batean. Todos a caño. bai, Claro, bai. zuk baitaren zuten zenuen Ja. besteak esaten zuena. Bai, oza, danok Orduan nahi dana. gabe hartzen zenuen baitare bestearen iritzia eta egiten zenuen Claro. zurea. Ikusten zenuelako Bai, agian, agia da, egun horretan, bai, egin zuela eta esan zuela, eta egiten zenuen zurea iritzi Eta hori. bazegoen kaballito blankoik. Keba. Ba, Danak. 11 sartuta. Eta gero, gainera, egin genuen goizean, eta ja, hasi ginen kritika egiten, bazkaldu Bazkaldu? genuen normal. Bai. Osea, Bazkaldu tipo, Osea, eske- pasaure! bazkaldu, eta txaldan, eta Vale. zapatilla, Arratsalde pila. Iruditzen zait hau. Bale, ni galdera badauket. Superviolentoa. Gaur egun, 2026, hau grabetan gau esan hontan, ondo zau eze? Bai. Osea, Osea, eske hori izan zen, Vale. osea, horitzen naiz, evidentemente, baina daukat como una mancha, ¿sabes? normala, En el txarto historial, pasoteko ¿sabes? momentuk. Porque izan zen gauzat gaizki atera zena, oso arra izan zena, eta gainera, osea, eske ez ginen ez da aserretu. Zen gauzak esatea, en plan, osea, esan nahi dut, aserretu, de enzarzarnos de bronca, ez zen egon. Ez, baina, Momentuan. claro, gerora, Todo gelditu en zen como dena- tal, baina, Claro. claro, todo patas arriba. Ez osea, que gauza bat da, batak bestari kontatzea, baina gero buruan geratzen zaio norberari ere Claro. Antonio esan didana, eta gero mierda atera daiteke, osea, Eta- hortxe geratzen zaizu hiltatuta. Hori noz arreglau zen duen. Pues no sé. Osea, egon zan egun bat, edo egon zan inflexio punto bat, ja eskabidean ondo egoteku? Zuen hartin dinot, barruko harremana? Ez. Osa, pasa zen denbora, etorri zen COVID-an ikustu dut. Eskiren zuen, izan zen hori COVID baino lehen. Igual etxin egotik ondo ditzuen, eh? Ez, COVID-an baita izan genuen. Ah, bai, eh? Bai, eske gainera, WhatsAppa. musika talde bat Ja. izatea, Eta ni eta ez WhatsAppa izatea egiten. kontzertuen zera hori, dela como lo guapo, ¿no? Kontzertuak ematea, ara joatea, jendea, no sé qué, tal. Eta justo musika talde izatea, eta parte hori ez izatea da nola, pues eske justo kendu dizute proiektu honetatik gauza politena, Gauza politena. orduan geratzen da, gainotzeko guztia ongi dagoela, baina, claro, pues en compensación igual ez da hain polita, o sea, no? Guau. Bizkat hori, eske zegoen kontzerturik, orduan zen nola... Eta kostatu zitzaigun berriro ere. Osa, izan genuen, Galizian eman genuen lehen kontzertua, eta Galizian, goiz horretan kontzertuan baino lehen, egin genuen bilera bat, eta esan genuen, ustute egin behar dugula landetxe bat, ez ezer hitz egiteko, baizik eta berriro, gure arteko harreman horiek, berriro konektatzeko, Bai, lehen bezala, pasatzerako 6-8 hilabete, eta egon zen jendea, pues, hori, pues, adibidez, aldezarrean elkartu, eta nola salara konposatzera, eta da zure taldekida, eta ni eske bazkaria dauka, eta baina hartu genuen horrela, Osea, disko hori zen, Bai, nahi bai. zuenak egiteko, aukeran. Eta bere zelako, geldiune bat, lasai egote. Eta egin behar izan genuen bilera hori, eta gero landetxe bat garatearen herrian Eta bereana, oza, esan nahi dut, oza, laguntasun hori ez Bai, du bai, galdu baina bere zinoi. hitz egin behar izan genuen hori, eta Ja. kanporatera eta konexio momentu bat bilatu landetxe horretan. Dauka lan asko. A ber, eta ondorixo politxe dukela honek. Desconectar para volver a conectar. Bai, eta nahi dago esan, berbaitxi eta komunikazio ez lako importantian, eta geixa lagunek izen da, lana partekatute. Ez que berbaitxen ez dana, berez. Osa, inot, gauzak barrungatzi besta honena, hombre, igual zuen metodu be, hain Hain holan juti. violentia, hain zintzoa izatea. Ez dugu Igual ez da, gomendatzen hori. ez. Ja. Ez. Neuke ingo. Bueno, amaitzeko goiez ja, galdetuko zuegu disko barrixei buruz, zedeukezue kontetako. Bueno, ze promo apur bat egin, Bai. abertze kontzertu bai. dazkazuen Eta martxotik aurrera, Osa, disko barrixei buruz, ze kontean dago, zedeukezu esateko. Diskoari buruz, bueno, egin dugu gure lehen disko kontzeptuala, orain arte ez dugula lortu. Vale, Bale. Hortxe, oso ondo. Jak ikusteko. Orain bai, igual orain baiak ero. Hola, mi niño. Bai. Vale? Hori da, lehenengo disko kontzeptuala, eta saiatu gara pixkat Euskal Herriko herritarrok bizi izan duten aurreko mendean, Euskal Herritik kanpo joatera bai Frantziara edo Latinoamerika lan egitera, gainera pues, taldekide asko. Daukagu familia asko, baita Latinoamerikan, bere momentuan, Euskal Herritik joan behar izan direna. Eta guretzako, gure gizartean gure munduan ikusten arazo handiena bada, exodo hori ez, nahi eta ez, zure herritik joan behar izatea ez, gerra bat delata edo egora bat delata.
Orduan, hortik ateatzen da pizkat kontzeptua Eta bestia, baita agertzen da Ostolaza, dela debako. personai oso berezi bat, berak egin zuela bere garaian eskola bat deban, eta gaur egun ez da kulturetxea, baizik eta kulturelkartea, ez dela udaletxekoa, baizik eta da Ostolazatik jasotako zerbait. Eta hori saiatu gara pizka, Xabier letetatik, edo 70. hamarkadako, saiatu. Abeslariek idazten zuten erara, edo adibidez sexuaren abestia dator zuzenean, Xabier Letek, Henry Millerri eskutitzak abestitik, da hortik hartuta berak nolak plasmatzen zuen sexuarekiko bere pentsaera, 89. urtean egindako abesti bat, eta zuzenean zer esaten duen, berak daukalako zuzeneko disko bat, eta azaltzen du abestia, eta gero kantatzen du abestia. Eta berak nola azaltzen duen sexuaren inguruan, gizon bat izan da, 89. urtean, eta ze ikuspegi dauka maitasunaren bidez. Vale, oso da zaluta, que guai. Vale. Bueno, hori, nik uste ja amaitu dugula entrevista, falta da oparia eta lehenengo entzularen galdera. Vale, sarratuko gu eta entzularen galdera. Entzulearen galdera. Bueno, entzularen galdera entzungo gu. Ibai Romerok bidalduzko aste hontan guazen entzuta. Kaixo ekipo, hementxe dakizun ere galdera. Elektrodomestiko bat izan beharko bazenute, zein izango zinetekete eta zeatik. Zuen erantzuna zaingatzen naiz. Hobenak zeate. Agur! Eta eskabidaneko lagunek diote, Antonio eta Imanol? Zer egiten duzu parra? Imaginetan egon da ze elektrodomestiko. Zer galtzen ari gara, Antonio? Atzo botan erantzun bat, pero que no. A ver, sí. Joda, no, vale. Una burrada. Bai. Que va. Este elektrodomestiko. Bueno, esa de elektrodomestiko. Pentsatu nuen lavadora bat. Garbigailu bat, bai. Zer gaitxi? Pues dagoenean desnivelatuta, nik ikusitu lavadorak mugitzen direla, eta Vale, bai. zentrifugatzen dutenean, Nirelenako joaten dira, bere lekutik joaten dira, orduan, egiten grazia asko, de repente, aurkitzea lavadora bat, saloian, imagínate. De repente, Vale. No sé, daukazu nola mugimendua behintzat, ez? No sé. Ja, total. Zu? Extractorea, kampana extractorea. ¿Ves? Beti dago molestatzen, yo que sé. Sin más. Jo, nire asko gustatzen zei soinua, da como ruido blanco, se caga. Bai. Hombre, ketxe duzuna da como, joder, badiudi joan dela norbait. Zukaldetik es como, había aquí un movidón de la hostia, tío. Ni gustaba itxate fondu neukitxi. Extraktora. Fondoan? Bai. Osa, a propósito? Ez, baina esan nahi dut ipintxot, eta batzutan ja, maitxot, eta hor jarraitzen dut, eta gero txuan maten. Bai, hori. Gustaba itxate. Zuaitz. Ez du pentsau nik. Diraiz, microondasa. Porque caliento pero no cocino. Broma da. Ez da izeba jakiot hori erantzungo zendule? Ez que jakiot. Eta nik esango... Deskarti gaitxik esango tizozkainoa. Bueno, ez que ez, nahi zozkainoa. Zuzara batidorat. Zer gaitxik? Ezakit. Osea, antza daukazue. Parkatu. Osea, parkatu. Bai. Ezakit. Bai. Zapola de nomo. Buelti da. Ez da buelti, ez da ez txarra, terapia batzuek ere, Bideratzen dugu guk terapia. Ez que gu terapia hemen itxu berez, aurre konzatzen. No musa. Ja, no musa. Oparia. Oparia zuentzako. Bai, ez azku bese ez eraman. Aunque nos guste taza, baina eraman, porque jendeak... taza, bai, madre. Taza. Eskatzaleak eta bidezaleak gozaltzeko. Mi esker. Bai, gustora gozarie. Oso gustora. Bai. Ondo pasabot, Oso ondo pasabot. Bai, oso ongi. Sorpresi iruot eskabidanaz, Bai, pues imaginatu daten bagara zagardotegira. Ja, o sea, es así, esaten zu hau da, zu hau. Vaya piperrada zagardotegira. Piperrada, Imagínate que se gara una piparrada jende guztia de kaixo, cago en Dios. Antonio, kondizini da etorten basari, liskarrik esto nahi, Ez, piparrada. Beste kontzeptua. Ez da liskarra, piparrada. Gure gonbidatun artean gaizki erortzen zaizuenik. Akortasarienik etorri dana ona. Tipo, ikusi zuela benetan zabizan. Hau. Pitido jarriko dugu, Osea, ez du publikoki esango, baina. Imanole badaki. Barreizu. Ez dut esango. Pitidipinik egu, inoran. No, baina eske justo... Zama zu berdina? Ez zuk atzo esatzen nuen bat. Bai. Zego ginen justo repasatzen, etorri de jendea, sin más, pero ikuste agatik, no? Esan zen nuen bat, como... Este no lo puedo ni ver.
Me lo puedo imaginar. Ba nik ez, tio. Aizi, zuk zeba utziko dugu, imaginau utziko dugu, zinke. Pena bat emotozte atalontan ez dugu lehin poligrafuz. Ezuekin ikustot mamin asko duela poligrafo bat eitzeko. Baina, bueno, hori itxiko gu, urrengo baterako. batean Vale? poligrafo. Poligrafo bat ingo gu. Eskerrik asko gustora, gozaria. Bai, asko. Bai, Eskerrik asko, benetan. Super Egiten du bero bat, eguazen Zela. jamaika. Eskerrik asko, Kariz. Maite zaituztegu. Jarraitzu eskabidean, Hori da. erosi dizku eta jarraitzugu. Hori da. Au!